Se ajustará el número de liberados sindicales a lo dispuesto estrictamente en la ley. Se equipararán las condiciones en situación de incapacidad temporal a las del resto de trabajadores. En este año 2012 se suspenderá el abono de la segunda paga extraordinaria. Se va a proceder a una revisión del modelo de prestaciones por desempleo. Los nuevos receptores que se incorporen a la prestación la verán reducida a partir del sexto mes del 60 al 50% de la base reguladora. Se procederá a la eliminación de la deducción por vivienda para los nuevos compradores a partir de 2013. Erreskatearen baldintzak salatu nahi ditugu gaur, banku eta kutxen erreskate honek Euskal Herrirako epe luzerako hipoteka izango baita. Gaur egun erreskate honekin arabar bakoitzak 1.500 euroko zorra izango baitu, eta 300 euro gehitu daitezke interesetan. Momentuz 62.000 milioi dauzkagu fijo eta 100.000-ara heldu gaitezkela badakigu, beraz zor hori ere handituko litzateke. Erreskate horrek beste ondorio batzuk izango ditu eta gaur jakin izan dugu 10.000 milioi euro murriztuko dituztela hezkuntzan eta osasungintzan, 100.000 langile izango dira kaleratuak administrazio publikoetan, gainera pensionistek eta baita ere langabetuek gutxiago kobratuko dute, eta aldiz sarrera gehitzeko beza gorago joango da oraindikan. Baina guk uste dugu arabarrok ez dugula ordaindu behar besteek egindako espekulazio lana, eta ez dugula ordaindu behar PNVek, PSek eta PPek egindako kudeak eta txarra. EAJak ere bere ardura dauka guzti honetan, naiz eta argi ez hitz egin, egia da adibidez Bildu utzi duela Kutxabanketik kanpo, eta orain momentu honetan Kutxabankek jasoko duela diru sarrera erreskate horren ondorioz. Guzti honen aurrean, EH Bilduren proposamenak daude, proposamen argi eta garbiak, gastu soziala eta zerbitzu publikoen aldeko apustu garbia. Eta honekin batera, subiranotasunaren aldeko aldarrikapena osoa, guztia politikoa eta ekonomikoa egoera honi buelta ederra emateko eta soluzio argiak aurkitzeko.